Bai, bada tradizioa urtero ja txirrindulariak websaioaren denboraldi berriak hartzamenin hasten ditugula, 3. denboraldia dugu onda hurbiltzen garela, txirrindularitza denboraldia hasi baino lehen gure mendio honetara, eta badakizu zergatik, beti diru eske abiltzalako, eta ona etortzea, erromeria bezala, prozesio bezala etortzen gara, egokitzen zaigu ona etortzea. Aurten, beti bezala, txirrindulariak etengabeko aldaketa izango du, eta aldaketa horren baitan gauza berriak ikusiko dituzu urtean zehar, noski, baina guri ere gustatzen zaigu urteetan ondo egindako gauzak errepikatzea. Gustatzen zaigu urtero hona etortzea, denboraldia hasteko, gustatzen zaigu noski denboraldia hutsa dana, lasterketak sorbazken hastea, Lapurdi, Benafarroa eta Suiberuan izatea, gure historiari asko oroitzen digun hori gure arbasoek, ezein urrun, gure arbasoek iparraldera jo behar izan zuten, edo itsasaren bestaldera jo behar izan zuten bezala iparraldera jo behar izan zuten bake bila eta bizitza hobe baten bila, iparralde beti izan da Euskal Herriaren parte jartzen duen bezala, eta gu horretan jarraitzen dugu, eta horregatik beti inportantea iruditzen zaigu iparralderen garrantzia nabarmentzea sorbazkerekin, eta ez hori bakarrik, pasaren astean bertan ezagutu genuen nola Euskal Herriko itzuliak azkenekoz eta ia 50 urteren ostean berriz ere etapa bat izango duela, hor bertan, hor mendiaren bestaldean Kanbon izango du, eta hor behan dauden lur zoragarri horiek zeharkatuko ditu. Ez da guri gustatuko litzaiguken etapa, ez gogortasunagatik, ez pasa zitezken eremuetatik, eta ez da lasterketa bakarra Euskal Herriko muga inposatuaren artean ibiliko dena, hori seguru esaten dizuet. Pixkanaka denboraldiak aurrera egingo du, aldaketa asko datoz. Pasaren denboraldia beldurrarekin amaitu genuen, Bake desagertu da, Bizkai Durango desagertu da, Sopela desagertu da, eta askotan kezka agertzen zaigu, non geratzen da Euskal Txirrindularitza, non geratzen gara gu afizionatu mailako pertsonak, hori biltzen garen pertsonak. Badirudi afizionatu maila mutiletan geroz eta zeintzu gutxiago duela, eta nesketan bazirudien sortu beharreko gora, oraindik ere oso labur eta suabe sortzen ari dela. Aldaketa asko datoz, gurean ere, azkeneko urteetan adibidez izan gara zuzenekoak egiten, eta aurten ere pausu bat aurrera eman nahi dugu zuzeneko horietan, horretarako zuei bidelagun behar zaituztegu, eta bidelagun behar zaituztegu egia zen gauza askotarako txirrindulariaken. Zuek gure oinarria izateaz aparte, eta kide zareten horiek bazarete oinarri handi bat, baina egunez egun gure eduki ikusten duzuenak bazarete oinarri handiena, eta honeaino ekarri gaituztenak, ez bakarrik hartzamendiraino, baizik eta bide luzea egin dugu zuei esker, eta zuei esker evoluzionatzen, garatzen jarraitzen dugu proiektu hau, eta beti bezala zuei entzutera etorri gara. Eta azkenean hori da guk aurten aldarrikatu nahi dugun gakoa. Euskal Txirrindularitza ez da pertsona bat, ez da talde bat, ez da lasterketa bat. Euskal Herriko itzulia zoragarria da, kultur mailako txirrindularia ikusten ditugulako gurean, baina ez da Euskal Herriko Txirrindularitza. Ez eta Movistar taldea, Euskaltel taldea, Euskadi Fundazio osoa. Ez bakarrik lasterketa bat, Eibarren, Dona Marian edo Amurrion. Euskal Txirrindularitza engranaje txikiz, tresneri handi bada, pieza oso txikietaz oinarritzen dena. Eta hori da aurten aldarrikatu nahi duguna. Kezkan, eta esaten dugun bezala, kezkan eta ezbaidan bukatu genuen denboraldia. Ez gu, baina bai sumatzen genuen giroa, jendeak ez zuelako ikusten gureak zekan etorkizuna, eta hori aldarrikatu nahi dugu. Aurten gure leloa beste batzuetan bezala izan bada zuen ondoan egon behar ginela, gu ere zuen ondoan egon behar geha noski, eta zuek ere gure ondoan zaudetenez, mix bat egin nahi dugu, eta aurten ingelesera eraman dugu pixkat lehenengo leloa, dela Support Your Local Cycling, eta euskarara itzulita izango zen sustatzeko zure tokiko txirrindularitza, Euskal Txirrindularitza babestu dezagun. Proiektu nazional bezala esan dezakegu dugula txirrindularitza, iaz Turrean
eskaraparate handi bat izan zela, ikusi genuen zein darra daka gure txirrindularitzak, federazioek dagoeneko esaten digute, badirudi hastapen mailetan lizentziako buru handitzen ari dela turraren ostean, hori urte askotan ikusi beharko den fenomenoa izan beharko da, baina egia da guk aurten erabaki dugula argi eta garbi fokoa txirrindularitzan, baina gure txirrindularitzan jarri behar dugula. Eta horretarako baliatuko dugu saio honetan iaz bezala hainbat protagonista pasako dira, txirrindulari profesionalak, txirrindularitzako alde guztiak ukitzen saiatuko gara, pixkanaka, iazko denboraldian ikusitako eta aparte, berriak ikusiko ditugu eta aztertuko ditugu. Baina aurten, hilabetean behin, esfortzu bat ingo dugu, eta saiatuko gara, lurralde ezberdinean, Euskal Herriko lurralde edo eskualde ezberdinetan, nola lan egiten duten txirrindularitzaren alde. Baina, errealitate asko dare, Araban errealitate gutxi, baina oso bereziak dira eta maila handiko txirrindulariak ateratzen dira. Zergatik adibidez gaur egun Araba da Euskal Ziklo-kroslaren jomuga edo mugarria, bertan ditugulako espezialista honenak eta emaitza honenak eta lasterketa honenak, duela aste gutxi ikusi genuen Amurrion, Nafarroan nola aldatzen ari diren gauzak, iparraldeak berriz ere erreskuratuko ote duen lasterketa kopurua zaila bada ere, Iruñerriak eta Lizarraldeak duten nagusitasuna ere aztertu beharko da, eta goraipatu, adibidez Lizarraldeak 30 lasterketa baino gehiago ditu urtean, Lizarraldeak bakarrik. Hori da, eta konparaketa handi bat egin da, Espainiar estatuko provintzia asko baino lasterketa gehiago eskualde bakarrak eta klub bakarrak, Lizarrako txirrindulari elkarteak. Errealitate pila bat eta errealitate guzti horiek izendatzen hasi gintezken oraintxe bertan. Ez da helburua, urtean zehar ikusiko ditugu, baina aurten gure esfortzua izango da eta guztiona ere izan beharko luke gure txirrindularitzaren bosgoragailu izatea, eta ez Euskaldiko edo Laboral Kutxako txirrindulariek, Kerfarmakoek, Kajarrualekoek, Movistarrekoek egiten duten lan ona goraipatzea, hori errekonozitzea badago, baina batez ere garrantzitsua da herriz herri, auzoz auzo egiten den lana goraipatzea. Badakizue beraz, denboraldia asteburu honetan bertan hasiko da larunbatean Bokale eta Darnase arteko Esorbazkeko lehenengo etaparekin. Gu beti bezala izango gara gure laburpen bideoarekin, gure edukiarekin, sare sozialetan, badakizue geroz eta gehiago ari gara, Instagram, TikTok eta horrelako gauzatxoak mugitzen eduki diferentea eta mugimendu asko ematen digula gainera eduki horrek eta plataforma horiek horrenkin batera berritasun txiki bat aurten, dagoeneko ez gara txirrindulariak web, orain txirrindulariak.eus izatera pasa gara, webgune berritua dugu beraz, azken 2 urteetan ez dugu webgunerik izan, baina orain webgune dugu, gure zerbitzu guztiak eta gure eduki guztia ikusi ahal izateko. Horrekin batera, urtean zehar esan dugu lehenago ere, nola gauza ezberdina probatzen joango gara, zuen ahotsak entzuten joango gara, baina hasieratik esan dizugun bezala, aurtengo helburua argia da. Gure klub bakoitzaren, gure lasterketa bakoitzaren, gure talde bakoitzaren historio txikienak ezagutzea eta bosgoragailu izatea, ze herri bakoitzan, auzo bakoitzan lan handia egiten da. Guztiok helburu amankomun bat dugulako Euskal Txirrindularitza mundu mailako erreferente izaten jarraitza. Ze bada hori sinistu, txirrindularitza erreferentea dugu eta hori zaindu behar dugu. Beraz, mendi honen alde horretara edo atzekalde horretara badugu lana egiteko elkarrekin, bi aldeak elkarrekin noski, eta pixkanaka joango gara seguro gauzak hobetzen, ez izan nahi pesimistak gauzak hobetu joango dira, seguro, emakumezkoen afizionatu maila garatzen joango da, taldeak agertuko dira, desagertuko dira, betiko joerak dira hori, txirrindularitza ez da amaitzen talde historikoena desagertzeatik, tristea da, baina aurrera jarraituko dugu. Eta gu, horre egongo gara, izan dizugun bezala, gure eduki guztia ekoizten, batez ere zuen alboan aurten, gure helburua, azkeneko erreplikatu beharko den, gure helburua bada Euskal Txirrindularitzaren beraz zuei ahotsa ematea eta bakoitzaren historioak eta bakoitzaren lana argitara eramatea. Eskerrik asko beraz, larunbatetik aurrera ikusiko dugu elkar, badakizue Euskal Herria badituela, toki berezi eta zoragarri asko txirrindularitzaz gozatzeko. Hurrengo aste arte eta larunbatean lasterketak.